gizonkia saldu, baldin gure zainetan. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskara. Txukunta argia, bira hurikan ez due, isketa garbia. Ezaiak aurka dabil, euskera. Gaur, gomutan dugu euskeraren egunean eta etorkizunean ohorezko lekua izango dau gure oroimen historikoan. Bilbotar hau, euskeraren aldeko aleginaren eta kemenaren erekoesgarri izan zen. Alegin honen kariaz, Basauriko kartxelara eroan eben behin baino gehiagotan. Ez dago beldurri, munduan ez da sortu, hortako indarri. Euskararen egun Angel, ez dakit, egun simbolikoa eta nolabait euskalgintzatik egiten den lan onbendu nahi duena gutxika. Ez dakit zure eremua, kirolaren eremu hori izango genuke, nolabait euskararen bultzada hori, hainbat eremutatik datorren islada bertan, ez dakit, nola uztartzen dira kirola euskararen lana? Bueno, lehenik esan beharren ikuste dute ekitaldi hauek oso beharrezkoak direla eta interesgarriak, baina agian azentoa edo jarri beharkan duguke eguneroko hizkuntza erabiltzea egunerokotasunean, ezta? Egia da, konparatzen badugu orain dela urte batzutik hona, egoerak desente egin duela hobera, ez? Baina oraindik ere olako egunak ospatu behar izatea, nik sarritan hausnarketarako bide ematen dit eta esaten dut eta beti izan dut, nik bintzak gustatuko litzaidakela egun hau egunen baten desagertzea. Gaur egun kutsu hori hartzen diot, euskararen eguna, oraindik ere txikitasun, ezintasun kontu batzuekin eta lotzen da, egia da balio dauela, besterik ez bada egun batean euskararen inguruan pentsatzeko eta ohartzeko ere ondino badagoela zer egin, eta hori lehen esan dudana, ni bintzat gustatuko litzaidake euskararen eguna eta kontu reivindikatibo moduen bintzat, hemendik urte batzuetara ez izatea. Honen izango litzake ospatu beharrik ez eukitia, normalizazioen seinale izango salako, ez? Lantzean behin eta zuentzako bebai, ez burrukan baizik eta lanean eta elkarlanean ibilten garen erakunde guztiontzako, zer ospatuak eta eukitia be ez da txarra, ez? Eta lantzean behin, batzegin egoteko eta lasai egoteko tartak hartzeko ez da txarra. Ondo dago simbolikoki olako egun bat eukitea, danon ondare eta altzordalako eta kontsiderazio propio hori ere mesri dagoelako, baina ezin da ahaztu egun bakar batean gelditzen den jaialdi eta ekitaldi bat hori dala bakarrik, ezta? Euskararen sustapenean asko inbertitu behar da, transmisiorako ere alegin eta lan asko egin behar da, ekonomikoki inbertzio asko ere gehiago egin beharko litzateke, eta orduan olako egunak ospakizun egunak dira, baina kontziente gara atzetik oraindik lan asko dagoela egiteko bai. Neu azpimarratu gura neukena da elkarlana, ez? Administrazio ezberdinen arteko elkarlana, baita ere euskararen alde lan egindaben eragile guztien arteko elkarlana instituzioekaz. Euskara eztabaidaren gunea ez izatea, ez? Euskara askozaz gehiago da, liskarretik kanpo lotu behar dana,
eta hori da guretzako garrantzitsuena, ez? Eragileekaz sekulako erlazioa daukagu urtetan zehar landutakoa, eta euren lana eta gure lana bat egitea da gure helbururik nagusiena, ez? Euskara hizkuntza minorizatua den aldetik, minorizazio egoera horretatik ateratzeko danon laguntza behar dela eta danon lana beharrezkoa dekola, ezta? Alde horretatik, bakarka jardutiak, pentsetan dut, leuskiela onurarik edo ekarriko euskarari eta euskaldunon mugimenduari, ezta? Eragile asko gauz hemen, ezagutza, erabilera, motivazio inguruan edo mugitzen garena, ez die eremu puruek, baizik eta erabat lotuta da zela, eta pentsetan dut, lotura horretatik, eragileen arteko lotura eta elkarlana ezinbestekoa dela. Administrazioak, gizarte eragileak, euskaldun arruntak, komunikabideak, danon arteko elkarlana ezinbestekoa dela. Asko aurreratu dugula ere egia da, eta nolabait Bilbon hirian bertan ere euskara asko entzuten da. Hori nik hone etorri nintzenean eta euskal zarra esanik kosta egiten zitzaidan ere garaian entzutea ez da bar. Eta orain gustu ematen du askotan jende askori euskara hitz egiten, amak umeari euskara hitz egiten, aitak ere bai. Kaleetan da bar, hori nik uste dut bidea hori dela, ez da erabilera. Erronka azkenean erabilpenean dagoela, eta herri honek gainera orain nik uste dut egoera berri baten aurrean dagoela, eta aukerak ditugula baita ere, nazio eta aukitzeko leku bat Europan, beste herri guztien artean, eta euskera bera da nazio egiten gaitxun adierazgarri bat, ez? Herri bakoitzak eta nazio bakoitzak zozer baldin badaka kultura eta hizkuntza da, eta euskera defenditu behar dugu, ez? Nik uste dut erronka da horiek ateratzea, ezta? Euskara dakitenok erabiltzea eta gure bizimodua euskalduntzea eta gero eta gehiago. Nik uste dut hori dela erronka eta Bilbon uste dut lortuko dugula eta batez ere gure zazpikaleetan hori gero eta gehiago kuadriletan eta hori gero eta gehiago euskara normaltasun oso entzuten da ia ekimen guztietan, bai salmentetan, bai poteatzen, bai jaietan, bai giza harremanetan edo lagun artean gero eta gehiago entzuten da, eta guretzako hori oso importantea da. Aurreikuspenak oso txarrak dira. Hala guztiz ere, neuk ez nuke zentratuko euskeraren diru laguntzak euskerarekiko edo euskera zabaltzeko edo euskera sustatzeko beharrezkoak dira, noski, baina hala guztiz ere naiz eta aurrekontuen aldetik apurtxo ez jaitsi, gure apostua klarue da, eta mantendu ingo duguz dakoguzan diru laguntzat. Ni beti izan dudana da, euskerak beti bizi izan duela krisia. Eta krisi hau gainditzen dugunean, benetan gustatuko litzaidakena da euskerak bere lehentasuna hartzea eta orduentze ere eman behar duen bultzada. Une honetan dauena, horretaz ezera, baina arriskutsu ere batzutan iruditzen zait, ez? Osea, krisiaren izenean ere aprobetxatzen dalako ja lehendik ahul dagoen talde batiero hartasiak oraindik jartzeko. Eta, ni dei bat egingo nuke zorioneko krisi hau gainditzen denean, euskerak hartzea behar duen lekua eta baliabideak. Eta benetan, euskera dela gaur hemen ere izan dena, komunikatzeko tresna, batzen gaituen hizkuntza eta elkarbizitzarako elemento garrantzitsua.